Everyone's got lost. Txikien alde egiten duenak hizkuntza guztien alde ari da. Hizkuntza handiaren alde ari dena bakarrik, bere buruaren alde ari da eta hizkuntza txikien kontra. Azalauki behar da esateko. Ez, bi itara egin behar da. Bitara, hortak azu entzuteko azu, nebazu espainiatu zuletu. Euskara ezin da inposatu. Bueno, bardun lehenengo gadera da, eta gaztelera bai. Bara, entzun marko du, hori esaten du. Erdalgintzara zen badiru joan den administraziotik. Numeroak atatzen dira ez, euskalgintzara edo normalizaziora inbeste. Gu euskalduna da, eta gure hizkuntza da, eta gure herrian gaude, eta zertako inbeste lotxa, eta inbeste komeri zorietu bat eskatzeko. Other what I miss.